Nere aita zan anabitarte. Bila, bai, nere aita. Eta hau, klaro, nere ama hau zan zarrena, osabena, eta gero nere ama. Eta hau gaztiena, hemen izango zituen, bazakit, txien badakat handegian, eta gorri izango zituen, lau bat urte olako bat izango zituen. Eta gero besti hontan, klaro, hemen gizon, zaizupa. Eta asko etortzen zen, bolari asko gustatzen zitzaion, zea bolaten da laitzen den. Zen alderdi jontan, baserrien, hau da, paretan, sarrera, hause bea da. Eta horre, zea lehua, eta gero eskualdian zea bolatokila, eta hor, asko afizio handia zegoen. Hemengo jendiak ordun asko. Zuek ordun zen bat anai, esan duzu, pelizaren. Zu Amerikan ez alde zu izan ba, anai bat. Ni, bai, nire aizpa, zarrena nun, aizpa zarrena. Zan, jaiua, bederatzireun, siglo, 1900. Hobek, nire gurasoak nik paper batzu bat ditut, deinola, mantzian, nire anaiako Vitoriano paper batzu bat zitula beak, eta eman zizkian. Nire gurasoak eskondu ziela, hilbeltzian, nero, 1900. Eta gero nire aizpa zarrena, jaio zan, azaruan, zarrena. Eta gero, Ameriketan zeona, bigarren, eta gero zian, haren atzetik, Kristina, gero Vitoriano, gero Margari, Romanen eta zure lengozoak zinaten, eta gero, Margari, Antxoni, larreakin da eskondu zaldian, Antxoni, gero Juan José, hemen da hon. Hori, Juan José, gero Angelita eta ni, behatzi zeinide ginen. Bai. Nere aita, 54 urtekin hiltzen.